Bideotxo honekin funtzioen gaiari ekingo diogu. Eta hasteko bergogoratuko dugu zer diren funtzio baten definizio eremua eta ibilbidea. Funtzio baten definizio eremua esaten zaio x aldagaiak har ditzakeen balioei. Hau da, xen zer baliotarako existituko den gure funtzioa. Eta DOM moduan izendatuko dugu, gaztelerako dominiotik dator, zenbait liburutan adierazteko beste moduren bat topa dezakezue, adibidez df edo e, baina guk DOM erabiliko dugu definizio eremua adierazteko. Eta ibilbidea da funtzioak hartzen dituen balio multzoa, funtzioak hartuko duen balio guzti horrek osatuko dute gure ibilbidea, ibilbideari dagokionez, esan, grafikoki errepresentatuta dugunean funtzioa oso errez ikusiko dugula zein den gure funtzioaren ibilbidea. Baina, analitikoki kalkulatzeko, lehen da bizi alderantzizko funtzioa kalkulatu beharko dugu. Eta funtzio horren definizio eremu izango da jatorrizko funtzioaren ibilbidea. Baina, alderantzizko funtzioa oraindik aztertu ez dugunez, ibilbidearen kalkulu analitikoa utziko dugu alderantzizko funtzioaren bideoan aztertzeko, Eta ezahaztu edo azpimarratu behar dugu fx funtzioa izateko, xen definizio eremu barruko edozein baliorentzako funtzioaren balio bakar bat egokitu behar zaiola. Adibidez, hemen bi hauek ez lirateke funtzioak izango. Biratu segatik, hemen xen balio honetarako funtzioak hartzen duelako balio hau, eta inkluso hau. Beraz, ez litzateke funtzio bat izango. Eta hemen ikusten dugun moduan ere ez, xen balio honetarako funtzioak hartzen duelako ere bi balio. Orduan, goazen orain adibide pare bat ikustera. Demagun funtzio hau ematen digutela, grafikoa eukiko ez bagenu ere definizio eremua kalkulatzea erreza da. Izan ere, guk jakin badakigu, xen zer baliotarako existitzen den funtzio hau, x, zatiki batean, badakigu kasu honetan, ezingo dela inoiz 0 izan. Beste dozein balio, Beraz, definizio eremua izango litzateke r, zenbaki errealen multzo osoa, ken 0 balio hori. Grafikoki, ikusitare ikusiko dugu x ardatzean, x-ak hartzen duen edozein baliorako, adibidez x bat denean, gure funtzioa existitzen dela. Edo x minus 3 denean, gure funtzioa existitzen dela. Baina x 0 denean, ez gora, ez bera, ez daukagula funtziorik. Izan ere, x berdin 0 honetan, funtzioak asintota vertikal bat izango luke. X berdin 0 asintota vertikala. Ikusi genuen asintotak ikusiko dugu bestela asintotak aztertuko ditugunean, definizio eremutik kanpo dauden puntu hauetan asintota vertikalak topatuko ditugula. Eta ibilbidea ere grafikoki ere ikusi dezakegu, i ardatzean begiratuko dugu ibilbidea, eta ikusiko dugu i ardatzeko, hau da funtzioaren edozein baliorako funtzioak bat balio duenean, badaukagula balioa, bi balio duenean ere 3 edo minus 3 balio duenean, ibilbidea i ardatzean aztertuko dugu. Baina, funtzioak 0 balioa luke hartuko. Izan ere hemen 0 balio honetan ez daukagu ez eskuma aldera, ez esker aldera funtzioarek. Izan ere, i berdin 0 honetan asintota horizontal bat edukiko genuke. Beraz, ibilbidea izango litzateke, r, kasu honetan ere, ken 0. Beste adibidetxo bat. Funtzio honetan, azken finean polinomio bat daukagu, eta guk badakigu x-ak dezakela edozein balio, edozein balio hartuta ere, funtzioa existituko dela. Beraz, definizio eremua izango litzateke r, edozein zenbaki, Eta ibilbidea i ardatzean aztertuta, ikusten dugun moduan, funtzioa i ardatzean ze puntutan existitzen da? Bat baino txikiago den puntuetan ez, baina batetik, bata barne,
infinitoraino funtzioa badaukagu, bai? Funtzioaren balioak baditugu. Beraz, ibilbidea izango litzateke batetik bata barne, bai? Infinitoraino. Bale? Bale, hurrengo diapositiban adibide gehiago ikusiko ditugu. Ondorengo funtzioen definizio eremua kalkulatzea eskatzen zego, bai? Lehenengoa, polinomio bat da. Bueno, definizio eremua, jakin badakigu ja, dela x-en ze baliotarako existitzen den gure funtzioa. Orduan, olako polinomio batean, guk badakigu x-ak edozein balio hartuta gure funtzio existituko dela. Beraz, honen definizio eremua edozein balio izan daiteke, beraz, r, zenbaki errealen multzo osoa izango litzateke, bai? Bale. Bigarrenean, zatiki bat daukagu, eta guk zatiki algebraiko bat kasu honetan, letras eta zenbakiz osatutakoa, izendatzailea ezingo da 0 izan, bai? Zatiki batean izendatzailea ezin da 0 izan. Orduan kalkulatuko dugu izendatzailea ze baliotarako den 0 eta balio horrek ez dira sartuta egongo gure definizio eremuan, bai? Orduan, izendatzailea kasu honetan x berbiken lau 0ra berdinduz, topatuko dugu x-en ze baliotarako ez den existituko gure funtzioa. Kasu honetan, x askatze badugu, erro lau ekiko genuke, eta hausia da plus minus bi. Beraz, definizio eremua izango litzateke balio erreal guztiak ken bi balioiek, minus bi eta bi. Bale? Horrela giltza artean adieraziko genuke. Bale. Hurrengoa, izendatzailearen polinomio bera daukagu erro baten barruan, bai, funtzio irrazional bat. Eta erro bikoitietan, kasu honetan, erro karratua daukagu, bai, edozein erro bikoiti, bai, bikoitietan barrukoa ezingo da inoiz negatiboa izan, bai. Ezingo genukelako inoiz zerbait berbi eginda barruko hori lortu, ez, zer negatiboa lortu, bale. Orduan, barrukoa ezingo denez inoiz negatiboa izan, guk ikusiko dugu x berbiken lau izan behar dela 0 baino handiago edo berdin, bai, ze erro 0 bai existitzen dela. Orduan, barrukoa izan behar da 0 baino handiago edo berdina, bai. Hauze, inekuazio bat da, eta gogoratzen bazarete inekuazioak askatzeko, bueno, lehengo polinomio bera denez, soluzio izango da berdina, x berdin plus minus bi, eta esan dakoa, inekuazioetan dauzkagun balio konfliktibo horrek zuzen batean adierazten ditugu, bai? Hemen minus infinito gongo litzateke, hemen minus bi, eta horrera infinito. Eta orain, emango dizkiogu balioak zenbaki hauen esker bitartean eta eskumaldean kasu honetan, bai? Orduan, minus bi baino txikiago den balio bat adibidez, minus hiru ordezkatuta gure funtzioan, minus hiru berbi bederatzik lau, bost, positiboa. Beste balio bat, minus bi eta biren artean adibidez, 0. X 0 denean, 0 berbi, 0 ken lau, minus lau. Beraz, negatiboa. Eta biren eskumaldean adibidez, iru. Iru berbila, bederatzik ken lau, bost, positiboa. Beraz, gure erroaren barrukoa positiboa izan behar duenez, geratuko gara tarte hau eta tarte honekin, bai. Hemen, minus bi eta bi artean funtzioa ez da existituko. Beraz, definizio eremua kasu honetan izango litzateke, minus infinitotik, parentesi batekin, minus infinitoa ezin delako inoiz sartu gure ez delako balio bat ez dugu jartzen kortxetea, bai? Minus infinitotik minus bira, eta minus bi balioa bai sartzen zegula, zen minus bi balioan gure erroaren barrukoa 0 egiten da, bai? Minus bi denean dira gure erroak, beraz hau 0 egiten da. Eta erro 0 esan dugu existitzen dela, beraz, minus bi hori kortxete batekin adieraziko dugu, eta gero, beste tarte izango izateke, bi ere kortxete moduan, bitik infinitora holaxe, bale? Hau izango litzateke dominioa. Bale, hurrengoan, erro kubiko bat daukago, bai? Beraz, erro kubiko batean, barrukoak edozein balio hartu dezake, bai positibo, bai negatibo. Beraz, kasu honetan, definizio eremua edozein balio erreal izango litzateke. R. Hurrengoa. Izendatzailean,
daukagu aurreko erro hori, bai? Baina zatiki batean. Eta kasu honetan, erroaren barrukoa badakigu positibo 0 edo handiagoa izan behar dela. Baina, izendatzaile batean daukagunez erro hau 0 ezingo da izan. Beraz, behekoa erro x berbi ken lau izan beharko da, bai, erroa ez dut kontuten izan behar, erroak handuko dut, barkatu, x berbi ken lau izan behar da 0 baino handiago, bai? Eta orain ez dut jarriko berdin, bale? Ze 0 denean, izendatzailean dagoenez, ez da existitzen gure funtzioa. Beraz, x berbi ken lau izan behar da 0 baino handiago. Emaitza orduan zein izango da, lehengo tarte berdinak, baina hemen kalkulatuko tarte berdinak, baina minus bi eta bi balio horietan ez litzateke sartuko funtzio honetan. Zergatik, ze izendatzailea 0 egiten dute. Bai? Orduan, definizio eremua izango da lehengo berdina, minus infinitotik minus bira, baina zabalik. Vale? Eta bitik ere zabalik infinitora. Urrengoa. Logaritmo batean badakigu barrukoa ezin dela ere negatiboa izan, bai? Eta 0 ere ez, bai? 0-ren logaritmoak minus infinitorako joera daukalako, bale? Ez da balio konkretu bat. Orduan, azken finean, honen definizio eremoa izango da aurreko bezala, bai? X berbi ken lau hori izan behar da 0 baino handiago. 0 ere ez digu balio. Logaritmo 0 ere esan dugun moduan ez delako existitzen, beraz, definizio eremoa goikoa bezala. Bai, minus infinitotik, minus bira, eta bitik infinitora. Vale, eta hurrengo funtzio irrazional hori. Hemen igual ez aidan esartzen, funtzio irrazional honen definizio eremua kalkulatzeko, erro bat daukagunez, erro karratu bat, kasu honetan, guk badakigu barrukoa 0 baino handiago edo berdina izan behar duela, bai? Adieraziko dugu, esan dakoa, bai? X gehi iru zati x berbi ken lau izan behar da 0 baino handiago edo berdina, bai? Honelako inekuazioak ditugunean, hau inekuazio bat da, atera behar ditugu bai goiko, bai zenbakitzaile, bai zenbakitzaile, bai izendatzailearen erroak, bai? Orduan, zenbakitzailea x gehi iru 0 berdinduz, badakigu goiko erroa izango litzateke x minus iru denean, bai? Goiko egiten dela 0 alegia, x minus iru balio duenean. Eta bekoa, x berbi ken lau, noiz den 0 lehen kalkulatu dugun moduan, x denean plus minus bi, bai? Bale, orduan, orain, zenbaki honek, zuzen batean adieraziko ditugu, ateratako erro horrek adieraziko ditugu zuzen batean. Bale, hemen infinitoa, minus infinitoa, eta minus iru, minus bi, eta bi. Eta tarte hauetan, balio ezberdinak emango dizkiogu, bai goiko izendatzaileari, zenbakitzaileari, bai izendatzaileari, bai? Orduan, adieraziko dugu, ze gertatzen den zenbakitzailean eta ze gertatzen den izendatzailean balio ezberdinak eman da, bai? Orduan, hola adieraziko dut, pixkatxo bat hobeto ikusteko, eta hola, bueno. Orduan, joango gara balioak ematen. Minus iru baino txikioa den balio bat, adibidez, minus lau. X minus lau denean, minus lau gehi iru, hemen negatiboa. Minus bat delako, bai? Bekoan, minus lau balioa eman dezkero, minus lau berbi, amasei ken lau, amabi, positiboa. Minus iru eta minus biren artean, adibidez, minus bi koma bost. Minus bi koma bost gehi iru, positiboa. 0,5. Hemen, minus bi koma bost berbi, lau baino handiagoa denez, ken lau positiboa da, bai? Vale. Minus bi eta biren artean, adibidez, 0. X 0 denean, hemen 0 gehi iru, positibo iru. Hemen,
0 berbi 0, ken lau, minus lau, beraz, negatiboa. Eta azkenengoa. Bi baino handiagoa ez, iru. X iru denean, iru gai iru 6, goian positibo. Eta behan, iru berbi bederatzi ken lau, bost, beraz, positibo ere bai. Vale, eta orain, hauen artean, zatiketa bat denez, zatiketean ikurrak kontutan hartuz, ikusiko dugu zer tarterekin geratzen garen. Minus, zati plus, minus, urrengoa. Plus, zati plus, plus. Plus, zati minus, minus. Eta plus, zati plus, plus. Beraz, guri bakarrik interesatzen zaizkigu tarte positiboak. Beraz, hause eta hause, bai, ze erroa esan dugun moduan positiboa izan behar du. Bai, beraz, gure definizio eremua, kasu honetan, hemen goian adieraziko dut, izango litzateke, minus irutik minus bira, eta minus iru sartzen da, edo ez da sartzen. Minus iru ordezkatzen dugunean gure funtzioan, 0 egiten den bakarra da goikoa, bai. Orduan, 0 zati edo zenbaki 0, baina erro 0 existitzen denez, beraz, minus iru bai sartzen da. Existitzen da minus iruan funtzioa. Minus irutik minus bira esan dugun moduan, eta minus bi sartuko litzateke, minus bi ez, ze minus bi izendatzearen erro bat da, bai? Izendatzeia 0 egiten duen balorea, eta izendatzeia ezin denez 0 izan, parentesia ez da sartzen. Berdin, biarekin, eta bitik, esan dugun moduan, bitik infinitoraino. Vale. Bauz izango litzateke, funtzio honen definizio eremua, bai? Bueno, ariketa gehiago ingo ditugu honen inguruan, eta lasai ulertuko duzue oso ondo,